garaia, denboraldi berezi baten ostean, non hasiera oso eman zenion denboraldiari, Kanarietan oso maitzanak lortu, bigarren izan zen bertan Kabreiroan, eta aldiz, ondoren, geldialdia, berriro lehiaketara, esatzen dut, gogo asko eta zalantzak ere asko izango dituzuela, aurkituko duten mailaren inguruan ere. Bai, egia esan da urte hau pixka raro izan da guztientzako, oso ondo hasi nintzen, erritmo batekin eta pozik nengoen nola burutzen ari nituen txapelketak, baina paroi bat egon da eta konfinamendu eta gero asko entrenatzen ibili gea eta oso pozik txapelketa bat egiteko aukerarekin eta ikusteko konfinamendu eta gero egin ditugun entrenamendua ian zelako emaitza izango duten eta oso pozik aukera honekin. Emaitza horiek neurtzeko froga nazioartekoa eta maila ona izango duena, olatua berriz, oraindik eskaxamarra eta bihar ere lehiari hasteko moduan izango tezareten zalantzan jartzen duena, ez? Itxaron egin beharko da pixka bat. Bai, egun batzuk lehenago etorri gara entrenatzeko eta olatuari moldatzeko, baina ez dugu aukera askorik izango. Gaur olatu oso txikiak eta bihar badirudi gauza berdina izango dela, ez dakigu bihar txapelketa botako duten ala ez, baina astean zehar olatuak izango ditugu, ikusita daukagu surforeskasten etorriko dela, beraz lasai eta aukerak izango ditugu txapelketa egiteko eta ikusteko zelako emaitzak ateratzen ditugun. Egunez egun aztertzen joango gara eta... Bai, oraintxe bertan uste gauza guztiekin egunez egun joan behar garela eta gainera gure kirolean beti horrela da, beraz ez da ezer berririk eta bihar zer datorren. Zortion Fantingo lehiaketan. Bai, mila esker.